Gaur, martxoak 19, arratsaldeko 4:30 dian honetan, esan dezakegu behingoagatik, 20 urte eta gero, egurgintzako maila osatu degula. Bazan garaia, horrenbeste bultzada eta horrenbeste lan egin ondoren, lortu dugu gai elefantea mugitzea, eta ez hori bakarrik. Maila osatu da, eta adegi patronalak berak ere proposamen bat ekarri du. Denok harrituta utzi gaitu. 4 urteko hitzarmen berritu bat eskaintzen digu, KPI-a 2003-tik ona eguneratuta, eta hurrengo 4 urteetan KPI-aren inguruko soldate igoerak zehaztu dizkigu. Besteak beste, 4 orduko jornada jetxiera ere plantatzen dularik, eta gaur egungo normatiba juridiko guztia eguneratzea. Ordan, egia da, hau ez da, guna igenuen guztia, egia da, aurrera pausu garrantzitsua dela, honek hitzarmen bat bizi berritzea dakarrelako lehenengo aldizia itzegin dezakegulako terminauetan, eta guk geuk lab sindikatu bezala arro gaude hau lortu izanaz, hemendik eta aurrera langile ordezkari guztiekin bilduko gara benetan egin den plantamentu hau baloratzeko, eta datozen egunetan, internoek egiten ditugun inguru hauetan, ikusi eta eztabaidatuko dugu benetan hurrengo pausua zein izango den. Bien bitartean, hau pa, zorionak sektoria bagoaz da, venga, tira!